ditut, zer egin duten bietan, eta hortxetara, no? Bueno, lehenengo goza egin dudana, izan da zein errabinta erabiliko ditugun komunikaziorako, WhatsAppa, vale, errabinta sinkronoa, Google Classroom, errabinta sinkronoa eta asinkronoa, errabinta sinkronoa, Google Meet, bueno, txata ere dauka sinkronoa izateko, Google Docs sinkronoa izan daitekela, elkarlanean aritzeko eta asinkronoa ere bai, vale, lau errabinta horiek jarri ditut ikaslentzako erakusgarri. Gero, irude, baliabidean zean, egin da YouTubeen bideo bat, zeinetan pixka bat azaldu dut nola sortu duten talde bakoitza, vale? Eta hemen adibidez, hemen daukat taldea WhatsAppeko sortu dudana, eta hemen Gmaila, hemen Classrooman nola erabileten, Google Docs artxiboak nola sortu eta blako partitu dezaketan Google Drive eta gauza guzti horiek, eta aparte Google Meet talde bat nola egin, ikasleen artean hitz egiteko, enlazean nola konpartitu, eta hori izango zen guztia. Ea hemen lorpenak txertatu dira, sinkronoa eta sinkronoak, berezko diren elkarlanerako tresnak, elkarlanerako zian Googlekoak, eta ikasleek ikaskutza prozesua beharrezkoak izan dituztenak, komunikazioanak, WhatsApp, elkarlanerako tresnak Google Docs, lau erraminta horiek aurrean esan dizkizuetenak. Pentsatzen dut honekin eskatu dezutena egin detela, eskerrik asko.